Kaixo, guanet aldea gara eta Lukieko Juzko 5. proba egiten ari gara. Eta Zamudioko Andra honi galdetuko diogu. Nik arre naiz, 74 urte dekotaz. Orain, teknologia asko aldatu da. Orain ordenagailuak, telebistak eta mugikorrak daude. Lehen nola komunikatzen ziniten besteekin? Lehen bakarrik radioa pite gendun, eta novelak entzuten, eta besterik esan egoten. Eta joaten zinean ediz, inbazen nuenean berba zure aizpagaz edo zelan iten zenuen berba beragaz? Joan iten gaintzen eurenera edo euren buren etorri, besterik esan egoten. Orain gure etxeetan janari asko dago, lehen zer eten zenuten? Ezian egoten zana, indabia, bainek, patatak, tomateak, piperrak, daneri. Eta egiten zenduzenean bazkari familiarrak eta egiten zenuten janari berezirik? Bai, arian bai. Oioskoa edo gabanatan intxusaltzia eta etzeko gauzitxuekaz. Orain bikotak ezkontzen direnean bakoitzak joaten da etxe berri batera bizitzera. Lehen horan egiten zenuten edo ez? Bai, batzuk ezkondute joten ziren euren etxeatara, bai gu lotu gintzen amenetzean, aitegaz damagaz, eta danok batera egon gintzen amen. Adibidez, zuen familia amenetzean zenbait kuartutan edo bizineten? 4 kuartu, eta izin gintzen, amea aitek, 5 nebarra eta osababi. Adibidez, orain, gaur egun, diskotekak eta jente gaztea eta horreta egiten da. Lehen zelan pasetan zenuten asteburu? Lehen asteburu pasta gendu, nomekatan joaten nintzen, Zazpiretako mesara gotxian. Gero arrastien, 3-4etan, errosariora. 5 partidure, eta partiduak agabetan zanean, plazara erromerire jantzan. Eta jaiak zirenean besterrietan eta joaten zinten lagunekaz? Bai, ota 6 joaten nintzen, furgoneta bat alkilau eta herri guztietara jaietan. Eta diskotekak eta holan ez? Holangorik esan egoten orduen. Eta gote zinetenean lagunekaz, zer egiten zen euro pasetako eta? Jantzan. Eta mutilek etorte zanean, oi, fulanito jantzan nindu, hau esan doz, hau ez di esan doz, eta gero posik etzera, bedatzitako etzera. Lehenik hona asko aldatu da euskararen erabilera? Bai, asko. Lehen eskolatan erdera ziten genuen, da oin euskeraz danatan egiten da, bai etzian oin egiten du euskeraz gehienetan. Lehen erderaz ditzen. Eta entzina lagunekaz eta familiakaz euskeraz? Euskeraz, beti euskeraz. Eta kalean entzuten zan euskera asko edo erdera gehiago? Erdera gehiago, da oin asko gehiago. Zean oin kanpotik etorra jente asko eta gehienak erderaz. Da gu bai, erderaz egiten du beti. Ez zian be bai sarriten. Ikona asko aldatu da? Asko. Lehen denok familitzet egon goten gintzen hemen 3-4 basarri, baina on pixu egiten hasi zenean, oin inor bestutzu ezetan. Ze kanpostara asko da. Lehen denak familiko hemen. Baina on, inor bez. Eta biztanle asko handitu da edo berdin jarritzen du? Asko. Pixuek asko hindu ez, etziak eta danerik. Oin Zamudio jaltzuz, inor ez tozu ezetan hemen. Lehen, danok edo familitzet edo, alkarregi ezetan genuen, inor ez tozu ezetan. Danatatoz kanpotik. Eta Zamudioko paisai asko aldatu da, adibidez oin dauz parke teknologikoa eta dauz poligon asko. Bai. Oin Zamudio handi da, parke teknologikoa dago, super elegante. Eta hortik ez dauz pabeioiak eta dane Zamudio asko aldatu. Bueno, hau izan da dena, eskerrik asko. Zeueri? Eta agur.